Gernika Lumoko alkate Josemari Gorroñok Gustavo Petro Urrego Kolombiako presidenteari Gernikako arbolaren horri eman dio. Euskal askatasunen ikurra eta bakearen munduko ikonoa den Gernika kuadroaren miniaturazko erreprodukzioa. Ekitaldi hau Gernikako nazio hartekotzeko politiken barruan kokatzen da bakearen adizkidetzaren eta giza eskubideen defentsaren aldeko borrokaren simbolo modura lehen sinegotziak alkateak bultzatzen duena ekitaldi honetan aurten egoafrika Afrika, Argentina, zeinbeste herrialde batzutako egiaren batzordei emandako bakearen eta arizkidetzaren aldeko Gernika sariaren akta eman zion Kolombiako presidenteari alkateak Timor Leste eta Kolombiako kideekin batera. Petro lendakariak eskerrak eman dizkio gorroño alkateari eta Gernika lumoko herriari bakearen aldeko Kompromiso hartu dutelako ekitaldian Jolanda Díaz, bigaren presidente ordea izan ziren, baita Alberto Garzón eta Irene Belez, Aurora Bergara, Kolombiako ministroarekin batera.